Kaixo, bideo honetan nola egin EZT grafikoa azalduko dugu. Hemen daukagu ariketa baten enuntziatua. Tren geltokian zaude eta trena zugandik 20 metrotara dago. Trena urrutzen da 5 metro segunduko abiaduraz. Egin EZT grafikoa lehenengo 10 segunduetan. Lehendabizi, marrazki eskematikoa egingo dugu. Hau da, tren geltokia eta ni hemen nago. Trena ni gandik 20 metrotara eta trena urruntzen da 5 metro segunduko abiaduraz. Trenaren higidura zuzen uniformea da. Eta bere formula hau da. Orain datuak irratziko ditugu. Eta formulan ordezkatuko ditugu datu hauek. 20 metro hasierako distantzia. Abiadura 5 metro segunduko. Eta hemen daukagu formula. Ariketan eskatu digute egiteko grafikoa lehenengo 10 segunduetan. Orduan, T desberdinak ordezkatuko ditugu formula honetan eta dagozkien distantziaren balioak kalkulatuko ditugu. Ba, hasiko gara. T 0 denean, 20 gehi 5 bider 0 egin behar dugu. Eta emaitza 20 metro. T 2 denean, S 20 gehi 5 bider 2 30 metro. T 4 denean, 40 metro. Grafikoa egiteko puntu batzuk behar ditugu. 0, 20, 2, 30, 4, 40, 3 dira, nahikoak dira. Baina lehenengo 10 segunduetan egiteko eskatu digutenez, T 10 denean ere kalkulatuko dugu. T 10 bada, 20 gehi 5 bider 10 egin behar dugu. Eta emaitza 70. Balio hauek balio tablan idatziko ditugu. Balio tabla eginda daukagu eta puntuak jarriko ditugu grafikoan. Lehendabizi zehaztu behar dugu zein ardatzetan irudikatuko dugu bakoitza. Ardatz horizontalean matematikan isa irudikatzen dugu eta ardatz vertikalean i. Orain fizikan nola egingo dugu? Denborak isa papera betetzen du eta distantziak i papera betetzen du. Eta hau zergatik, denboraren balioak ez ditugu kalkulatu behar izan. Guk aukeratu ditugu nahi izan ditugunak. Baina distantziaren balioak kalkulatu behar izan ditugu. Ardatz honetan denbora jarriko dugu eta unitateak. Eta ardatz honetan distantzia jarriko dugu eta unitateak. Orain eskala egokia aurkitu behar dugu. Denboraren kasuan baliorik handiena 10 da. Probak egin ahal ditugu balio handiena sartzeko. Adibidez, hartzen badugu karratu handi bat segundu bakoitzeko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bai, sartzen da. Balio batzuk jarriko ditugu eta orain gauza bera egin behar dugu ardatz vertikalean. Baliorik handiena da 70. Probak egin ahal ditugu balio handiena sartzeko. Hartzen badugu karratu handi bat 10 metro bakoitzeko, 20, 30, 40, 50, 60, 70, bai, sartzen da. Balio batzuk jarriko ditugu eta orain puntuak. T 0 denean, S 20. Pues denbora 0 denean, S 20. Hemen daukagu leheneko puntua. T 2 denean, S 30. T 2 denean, S 30. Ba, hemen. T 4 denean, S 40. T 4 denean, S 40.
hemen. T amar denean, S irrogeita amar. T amar denean, S irrogeita amar. Ba, hemen. Eta orain puntuak lotu behar ditugu marra baten bidez. Eta grafikoa eginda. Urrengo bidera arte, agur!